Asti futbol zelaitik, Euskal Herria Koparen 11. ekitaldiko finala, arratsaldeko 4:00 aurrera hemen. Protagonistak zelaiatzen une honetan, aurrinekoz jokatuko dute finala Atletikek eta Alabesek orain arte, jokatuako 10 ekitaldietan, Zurigorriak eta Reala izan direlako protagonista, baina Alabesek, oantzen igandean loinatzen behasainen, talde txuri-urdina aspiratuta, lehen mailara igo berria den talde arabarra izango da Atletiken aurkaria 11. ekitaldi honetan. Garraitz Lukas, arratsaldeon, ongi etorri beste behin, futbol irrika biziz. Kaixo, arratsaldeon Asari. Egia esan bai, ez? Aurre denboraldia bukatzear, gutxi falta da liga hasteko. Hemen bi euskal talde egia da, aipatu dezunez, Reala eta Atletik eta Real beti izan ditugula final honetan, baina gaurkoan Alabes ongi etorria etapa berri honetara. Mikel Laboaren txori entzuten ari gara partida atariko ereserki gisa. Futbola eta musika besti eder hau elkarri lotuta aurki hasiko da Euskal Herriko Koparen finala eta 11koak emango dizkizuegu Atletiken 3 fitxaketa egin ditu talde Zurigorriak eta 2 fitxaketa 11koan dira. Quiñones atean, Oian Hernandez, Naroa, Baldezat eta Eunate, zelai erdian Unzu eta Ogizal, Luzia, Nekane eta aurrealdean Julema eta Peke. 11koak eman eta gero gorezko sake bat egongo da, baina aurretik Deportibo Alavesen 11koa hortxe Kris, Cornejo, Gazte, Ojale, Manjarin eta Garazi, zelai erdian Mirian, Jordan eta Alba, Armengol eta Anemiren egaletan eta Chamorro, Paraguaiko aurrelaria izango da jokalarik aurreratuena. Hortxe, aurreratu dizuegu, orezko sakea izango da. Partida hasi aurretik Maria Jauregi, zarautzen hasi zen, Añorgan ere urteriko paronetan jokalari, hortxe, txalo artean agurtzen ari dira, Armaietatik, Larraitz, jende asko urbildu da, Armaietara eta gaur giro bikaina, partida ederra eta giro bikaina izango dugu hasti. Bai, egia esan berriz ere ikusgarria daude hemengo grada guztiak, ez dut esango jendez beteta, azkenean mugatua dago kopurua, baina egia da zoragarria dela, beste behin ere horrelako jendea ikustea edozein kirolaren ospakizun batean, ez? Atletikek aurreko 10 finalak jokatu ditu, azken 2 ekitaldietan Reala izan da txapeldun, eta ongi etorria Alabesi emango diogu, eman genion, Alcalá de Henarezen, lehen mailara igotzen egun hartan Atletico Madrid beren aurka, eta esan behar, talde indartsua dela, proiektua aspaldikoa, 5. urtea dute, oinarriari eutsi eta 10 fitxaketa egin dituzte, futbolean ederki egiten duen taldea da.
Bai, iaz aipatu genuen, ikusi genituen partida guztietan, eta ikusi ez genituenak ere ikusgarriak izan ziren. Joko oso interesgarria proposatzen du, jokalari asko ere, badira interesgarriak direnak, oso aberatsak, teknikoki ere, azkarrak aldi berean, batez ere bi hegaletan eta goian ikusiko dugunez bezala. Miriam ere hor, zelai erdian pixkat oreka emateko, tatzean beti aipatzen dugun, Kristina teknikoki ere hankekin oso ondo moldatzen den atezain bat jokalari bihurtuta, ez? Joantzen demoratiko azken txampan, Miriam atzean ikusi genuen, eta orain berriro ere, bere onera etorri da, zelai erdira, apurka-apurka egin dituen fitxaketak aipatuko dizkizuegu, eta Atletiken Karrantza trofeoa irabazi dute aste honetan, ospe handikoa, dagoeneko Teresa Herrera Koruñan, Kuerbo ere aurten klasiko bat, emakumezkoena aurten lehenengoz, eta berriro ere, birritan jokatu da Karrantza eta biak zuri-gorrientzat izan dira, gazteek urras bat egin dute aurrera, eta 3 fitxaketetatik 2 gaur berdegunean dira, atean Mariason Quiñones, Realetik fitxatutakoa, eta aurrealdean Peke, biak oso ezagunak, Deportibo bigarren mailara jaitsita, Ainitze Barea, Peke fitxatu da Atletikek, eta Euskal Selekzioarekin ere ikusi genuen. Mariasun oso ondo ezagutzen du, Realean egin dituen urteetatik, jendeak behar bada Peke gutxiago, baina Arrigorriagako jokalaria aurrelari bikaina da. Bai, eta ikusi genuen zuk aipatu dezun partidu hartan, Euskal Herriko elastika jazten, zoragarri bilizan, partidu ikusgarria jokatu zuen jokalari honek, Mariasun gehiago ezagutzen dugu azkenean Euskal talde batean aritu izan delako, baina zuk aipatu dituzun 3 fitxaketa hoiekin iraiak ematen dion bere dakien hori, Atletik aurten beste ez dut esango urrats bat baino gehiago, baina urrats bai eman du eta hor goian ibiliko den taldea izango dela imaginatzen dut. Itxaso Uriarte da 3. fitxaketa Realetik iritsi den erdilaria, tamalez minartuta dago, ez da ezer larria, arazo fisiko batzu ditu eta horregatik gaur ez da berdegunean izango erdilari Gasteiztarra. Hasi da Euskal Herria Kopako finala, Atletikek baloia hanketan du, Naroa Uriartek, esan behar, asteazkenean Atletico Madrilen aurka Karrantza trofeoaren finalean jokatu zuen 11-gotik, 8 hemen daudela, hasieratik. Ez bairi gabe, liga hasiera ate joka larraitz eta badirudi 11-koak pixkanaka finkatzen ari direla. Bai, azkenean datorren astean hasten da denboraldia. Egia da astean zehar partidu bat jokatu izan dutela, handikan bidaia bat egin behar izan dutela, baina gaur egungo jokalariek entrenamendutan eta entrenamenduak ez diren egun horietan ere asko indar berritu egiten dira, orain beraien lana hau da, beraz gorputza gerozta gehiago zaintzen dute. Ez nago harritzen bat ere iraiak proposatzen duen 11-ko honetan, gainera aurten egin dituzten 3 fitxaketa horiekin aberastu egin du bere talde osoa, ez da bakarrik 11-12 jokalarirekin ibiltzeko talde bat baizik eta hor baditu, begira Banesan Jinber, begira zein faltadan ere, begira Erika, Itxaso, ez dagoela momentu honetan deialdian arazo fisikoak direla eta baina hor badauka lan egiteko iraiak eta burua usteak. Txapelduna partida honetatik aterako da, atzo Oñatin 3. eta 4. posturako neurketa jokatu zen Reala eta Eibar aurrez aurre, txuri-urdinak 2-1 nagusi izan ziren. Gaztearenak, baloia berreskuratu Alabesentzat, hortxe da Karla Armengol. Arabarren fitxaketako bat, Liz eta Baldezate, nor baino nor gehiago, Taparangoak baloia atzerago Naroa Uriartek eta hortxe da Mariasun Quiñones. Realetik fitxatu duten atezaina. Azken partidetan, Andrea Delanabak hasi izan du partida, hasierako 11-koan. Gero bigarren zatian, Mariasune jokatu izan du, gaur hasiera batean alderantziz, denboraldi aurreko aurreneko norgehiagokan gertatu bezala, Osasunaren aurka, Mariasun titular, eta orain beste atezaina, Cristina Cornejo, luze jokatu du Donostiarrak, Marta Unzue, kapitain lanetan Atletiken Ogiza, Irene Ogiza gatzera, Marta Unzue, eta atzerago, Oiane Baldezate bere ondoan, Naroa Uriarte. Unzue, baloi jabetza iraiaren jokalariek dute, pasea zuzen aurrera, Miriam, erasoan orain Alabez, Armengol, zelai erdian Alba, Miriam, egalean Gazte,
Bilabonakoak baloia atzera, Miriam eta Ojale, nigeriarra, Madrid Club de Futbol femenino taldetik iritsi berria den futbolaria. Pasea zuzen, Liz Chamorrok kontrola egin nahi zuen, baina Ogizak eraman, Eunate, eta Liz Chamorrok okituta, albokosak izango da zuri-gorrien alde. Larraitz biek baloiarekin gozatzen duten taldeak dira. Hotxe Mikel Crespo, Alavesen entrenatzailea. Hortaz joko proposamen interesgarria izango dugu hemen eta demoraldian zehar ere bai. Bai, nik uste gero ez da talde gehiagok jokatu nahi dutela baloiarekin, ez? Teknika ere asko lantzen den momentu honetan, futbol inguru honetan teknika asko lantzen da. Ezaguna ditugu gainera bi talde hauen proposamena zein izaten da, baloia nahi izan dute, nahi dutela ia gehienetan. Agian Alavesek baloia bai, baina zuzenagoa da, baina aldi berean horrelako gainera futbol zelai batean non oso zabala dan bi proposamen hauek oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Erne baloiarekin Alba Aznar, zuzen, sakon jokatu du Anemiren entzat, eta jokoz kanpo ezkerreko egalean ari den jokalaria azpimarra egin behar du jokalari honengan. Anemiren Horren demoradia du, Alavesen aiztoaren modukoa da ezker egaletik. Beste aldean, Itziar Gaztearenak du baloia. Aurrera, hori da Liz Chamorro, zuri-gorri batek ukituta, metro batzek aurrera egin eta arrastotik aterako du beste behin Mikel Cresporen taldeak. Miriam, baloia kendu diote Kataluniarrari. Ogiza, Peke, eta falta Irene Ogizari egin diote, Durangoko jokalari gazteari. Ikusie, Oinarriko iruki hori, Naroa Uriarte, Oiane Baldezate eta Irene Ogiza, oso hirukote gaztea. Aztegian jarraitu izan ditugu azken urteetan, eta dagoeneko beste batzuk bezala, gora iritsi dira, eta minutuak pilatzen, eskarmentua eta apurka-apurka oso jokalari garrantzitsuak Oian Hernandez, eskuinegaleko jokalaria bezalaxe. Bai, eta aldi berean zuk aipatu dezun Ogiza, ez? Hasiera batean bazirudien Baldezate izango zala Damarisen, ez dakit baina Damarisen urrengoa edo, baina poliki-poliki Baldezate ere atzean jokatzeko jokalari bat bihurtu da edo da, Iraiak oso ondo moldatzen dioen tekniko bat da, ezagutzen ditu gainera, Arrobian lan egindako tekniko bat delako eta izan delako, eta momentu honetan, berak dakien guztiak gehitzen diozu atletiki buruz ezagutzen duen guztia, bera bezalako kapitain izandako batena badala, momentu honetan Arrobitik etortzen diren jokalari guzti hoiei etekin izugarria aterako die Iraiak eta bere taldeak. Bien bitartean, Baldezateren falta, Chamorro hori egindakoa, Gaztek aterako du. Motzean, Alba Aznar. Pase okerra, Jordan Clark, estatu batuarrak esan beharra dago, eta bi zenbakia, Alavesera iritsi berria dela, baina probetan dago, oraindik ez dago fitxatuta, eta ondorengo asteetan erabakiko dute. Gasteizen geratuko den ala ez, Koloradokoa da, eta hango txapelketan eskarmentua duen jokalaria. 10 fitxaketa egin ditu Alavesek. Ateko esak izango da, Atletiken alde. Arroiarekin, Mariasun Quiñones. Erdiko atzelariak arean barruan, zabalik dira, Naroa Uriarte eta Oiane Baldezate. Baloia Naroarentzat. Honek ez du ondo jo. Ederki estutu Alavesek goian eta baloia berreskuratu dute Mikel Cresporen jokalariek. Eraso ezkeraldean, aurrera bidean, arabarrak, paseatzera, Alba Aznarrek egin du Ojale. Beste aldean, Gazte. Barrutik Miriamek keinu egin, baina segurtasun bila atzera jodu Jordan Clarkekin bat egiten, bat eginez, hobeto esan, Bilabonakoak beste aldean Majarin, barrurako mugimendua Anemirenek, Chamorro jukitu, erdirak eta Chamorro jaurtiketa eta gola.
burukada bikaina, zen mugimendu egin duen paraguaitarrak, argitasun handiz, jokaldi bikaina landu dute arabarrek, eta denboraldi aurre honetan makina bat gol egindakoa den Liz Chamorrok zabaldu du markagailua Astin, Alavesek bat, Atletikek utz. Eta hemen egia esan, hasierako mugimendu horretan, Jordanek egin duen kontrol horretan, bi jokalari atzean utzi ditu, hortikan aurrera, mugimendu oso aberasgarriak egin dituzte jokalari guztiek, eta nik esango nuke egin duten guztia, zoragarri izan dela, Mariasunek ere ezin izan du ezer egin baloi horren kontra, baina hemen ikusteko dago Alavesek ze proposatuko duen denboraldi guztian zehar, baina orain arte jarraitzen badu, azkenean egia da arrisku asko hartzen ari dela, ze azkenean goian jokalari asko sartze ditu Iraiak, egia da Alaves ere badagoela jokalari bat bestearen kontra, baina baloia izan ez gero, azkenean arriskua Alavesek sortuko du, ez Atletik ez? Zentzu horretan argi ibili behar dute, baina asko gustatzen nahi zait Alaves nola moldatzen ari dan. Gainera jakinda zein daukan aurkari bezala, ez dela bakarrik Alaves ze proposatzen duen, baizik eta hor aurrean ze jokalari dituzun, eta zer eragina daukan final batean aritzeak, ez? Ausardia eta nortasuna erakusten ari da Mikel Cresporen taldea izan ere, guretzat ez da berria, eta esan dezakegu lehengo lepotik burua jokoari dagokionez, Alavesek azken denboraldietan egindakoa berresten ari da, dagoeneko goi mailan, eta oso goi mailako talde baten aurrean gaur hemen, Atletik aurkaria du, eta aurrenekoz Euskal Herriko Kopa Gasteiz eraman nahi dute arabarrek. Markagailuan aurre hartuta, Liz Chamorro, joan zen denboraldian, askotan Marta Sanadiranekin apostu hori elkartrukatzen zuten, elkarrekin ere jokatu izan zuten, hainbatetan, baina normalean bietako bat, izaten da referentziazko aurrelaria Alavesen, eta gaur, paraguaitarrari konfiantza eman dio besteak beste entrenatzaileak, demoraldi honetan gol piloa sartze dituelako eta jokalari moldagarria da. Egalean ere zabalik handia izanagatik bizkorra ere bada eta eskarmentua du Sporting Huelvan ibili zen lehen mailan eta joan zen denboraldian oso jokalari garrantzitsua izan zen Liz Chamorro Alavesen. Bai, eta zuk aipatu dezuna, azkenean zelako garrantzia dauka jokalari batek jarraipena izatea partidu bat zein bestean eta aurre denboraldian batez ere. Askotan entrenatzaileek uste dute minutuak gutxi gora bera jokalari guztiek berdinak izan behar dituztela eta badaude jokalari batzuk non minutu gehiago emanda etekin gehiago aterako dutela, ez? Eta kasu honetan Gian Chamorro horrelako jokalaria da, fisikoki ere oso jokalari abila dela iruditzen zait, oso fina, ondo landuta, eta zuk aipatu duzuna, azkenean ez da edozein jokalari, nondik etorri dean, eta zer erakutsi du batez ere iazko denboraldian. Erasoan berriro ere arabarrak. Garazio Osasunatik fitxatu duten futbolariak egin du sakea, hortxe golegilea Liz Chamorro, ondoko marrara heldu da, erdiraketa egiten alegin du, eta kornerra izango da arabarren alde. Erasoan berriro ere Mikel Cresporen taldea. Sake egiteko prest, Anemiren, ezker bikaina duen futbolaria. Hortxe zabalik, berriro ere Liz Chamorro eta zetxo bai gurutzatuta errematea, baina berriro ere asmoz itala erakutsiz. Bai, oso ondo Anemirenek jo egin dio baloiari eta hor Chamorro naiz eta beste Atletikoko marka batekin bazegoen nahiko karri eman dio, beste golaukera bat, egia da Atletikek guaindik ez duela bere nortasuna erakutsi, bere jokoa, agian astean zehar jokatutako partido horrek ere eragina izan dezake, agian beroa ere, kanpoan jokatzea, azkenean, badira aitzakiak edo erabili daitezkenak, baina egia da Alaves gehiago, edo hobeto esan da, hobeto atera dela futbolzelaira eta oraingoz, 12-13 minutu hauetan gehiago erakutsi du Atletikek baino. Hortxe Iraia Iturrek ikusten ari gara Atletikeko entrenatzailea, denboraldi erdia egin zuen, Angel Villakampa kargua betu zutenean, erregegunean. Jokalari handia izandakoak hartu zuen bere betiko taldea eskuartean, eta denboraldi zaila aurrera aterata, orain hasieratik pixkanaka erakusten hasiko da,
bere jokamoldea, estiloa eta nortasuna. Hasteko gaztei aukerak ematen eta taldea indartuta, eraberrituta aurten. Iaz baino denboraldi hobeago egiteko esperantzarekin. Baliabideak baditu horretarako. Jakituriare bai, ez bairik gabe. Baietz, nik esango nuke aurten Iraiak daukan taldearekin, non aberastasuna daukan jokalari oso veteranoekin, gehi jokalari oso gazteekin, zer emango dien bata, zein bestea, eta gero dudarik gabe aurten gustatuko litzateke asko gainera, Nekane bezalako jokalari bat ja indar berrituta, osatuta erabat, bere lesio larri horretatik, gehi izandako zailtasun fisiko horiek ja pasata, berriz ere ikustea, Julema eta bere lesio txiki horiek, azkenean baditu Iraiak jokalari oso interesgarriak, eta gero horri gehitzen badiozu, Marta Unzuek emango dion estabilidadea horratzean, gehi baldezateia ez dala lehenengo eta bigarren urtea hor aurrean jarrita eta Ogizak nik uste emango diela beste oreka bat, horri gehitzen badiozu. Arrobitik etortzen diren jokalariak, gehi Garazi bezalako jokalari baten atzean, izugarria izan daiteke, aurtengo denboraldia, jakinda hor goian egongo direla biru taldeagian beste maila batekin, ez? Aipatu duzunaren arira, partidazia horretik Joseba Agirre kirol zuzendariarekin izan gara, eta fitxaketei buruz mintzatzen ari ginela, 3 ez, 5 badituela. Izan ere Nekane eta Erika fitxaketzatzat barkatu dauzka, azken bi denboraldietan izan dituzten arazo fisiko guztiak kontuan hartuta, gorabera asko izan dute, eta osasuna lagun baldin badute, esan daiteke iaia 2 fitxaketa gehiago direla, eta haze 2 fitxaketa izango lirateken daukaten eskarmentua eta mailagatik, Nekane eta Erika Vázquez. Bai, eta nik uste jokalaria izan garenak bakarrik ulertu dezakegula, benetan zer esan nahi duen urte txar bat pasatzea, eta ez 20 pik urterekin, ez? Ja, urteak badituzte bi jokalari hauek, Erika zer esanik ere. Egia da, berak ere ezin duela aste batetik bestera, berdin ibili, egia da, astelenak izan daitezkela oso gogorrak, astean zehar berreskuratzeko bere fisiko guztia, baina horrelako jokalari bat ez dezu hartzen edozein klubetik, ez? Orduan gehitzen bai duzu, hiru jokalari horiek, Arrobitik hartzen dituzun jokalariak gehi. Batez ere Erika eta batez ere nik esango nuke Nekane bere adinagatik, bere zuk aipatzen desun eskarmentu horrengatik gehi teknika eta taktikoki nola moldatzen den, urte oparoa izan dezake Iraiak, ez? Falta Atletiken alde, baloiaren inguruan, Eunate eta Marta Unzue. Nafarrak aterako du, kapitainak baloia area barruan ipini. Kontrolean utxe egin du Luziak, etzen erraza. Eta kontrasoan, Alabez, motzean ukitu du. Albak, Garazi, Liz Chamorro, bidea itxidio Jan Hernandezek, eta korrikaldean Lurrera hori da. Armengol, jokoa etenda hemen, Astin, ordu laurdena gainditua dugu, Alabez bat eta huts, irabazten ari zaio Atletiki eta falta dirazi du. Baina Armengolen erorikoan. Hemen Iraiak argi pili beharko du bere urte osoan, falta Alabezen zelaian izan da, oso azkar atera dute Luziak izan du golaukera, kontrol txarra, eta hortikan atzeraka bide horretan Atletik oso motel ibili da. Marta Unzue azkarrena ibili den jokalaria izan da, baina bakarra, beste guztiak beste tempo bat izan dute, eta hortikan kontraeraso horiek azkar moztu beharko dituzte denboraldia lasa ibili nahi badu behintzat. Maixutasunen zenaban du baloi hasieran Eunate, baina gero kontrola luze, atera zaio, berandu sartu du oina eta falta egin dio Gazteri. Ziar Gaztearena, min hartuta geratu da, dagoeneko bere onera etorrita, urte batzuk pasa dira, baina Cristina Cornejo eta Gazte berriro ere gorengo mailara itzuli dira, Bai, eta bereziki bi jokalari hauek pasa dutena, ez? Azkenean Realatik atera ziren, lehenengo maila nik uste
bazeukatela beraien tokia, batez ere gazte, agian krisena zailagoa zen Mariasun atzetik zetorrelako ez, baina gazte lateral eskubi horretan realean oso gauza politak egin izan zituen, eta bazirudien egun batetik bestera, Realak ez zuela kontatzen berarekin, eta ja, hemendikan aurrera, Alavesen egia esan, urte oso onak egin ditu, batez ere iazko denboraldia zoragarria izan zen, Alavesek asko irabazi du horrelako jokalariak fitxatuz, Miriam, Gazte, Kris, ezkenean badaukate beraien Posa, Alba ere, hor, jokalari hauek ere indarra emango diete, batez ere, badakitelako zer dan lehenengo baina jokatzea. Luze jokatu du Mariasunek, Ojalek aurre hartu dio, Luziari kontrola egunatek, Biurrungo agatzera, hor txaurkitu du Baldezate, Luze jokatu du, erdiko atzelariak, baloia Pekeren ganaditzoa, oso jokalari bizkorra, lanak izan ditu Sonia Garzia, Majarinek, ezkerretik Garasi Fazilaren laguntza, Luze jokatu nahi izan du hegaletik, eta atzera berriro ere baloia Kristina Cornejoren hanketan da. Ojale. Erdiko atzelariak aurrera, Obizak ondo eraman, eta Ojalek okerra konpondu, baloia bere talderantza berreskuratu eta Gazteren hanketan utzi du. Ojale berriro ere. Karla Armengol, kontrolaki ez egin dio, Unzue, urrunetik egin du saiakera Marta Unzuek, azken metroietan arazoa ditu atletikek, Batalei piloa baina oso sendo, oso serio dago Alavés, eta argitasun falta badauka. Bai, eta gainera Nekan eta Luzia bandako jokalariak izanik ez dira zabaltzen barruraka, juten dira, Pek eta Julema ere ez dira bandetara erortzen, orduan hortikan aurrera zuk aipatzen duzun hori ez, bidea estutu egiten da jokalari asko gehiegi. Barruan sartzen dira eta Martak eta Obizak baloia daukaten momentu horretan ez daukate argitasuna. Horri gaitzen badiozu ere alde batetik eunat eta bestetik oian ere goraka oraindik ez direla jun, estutu egiten da zelaia gehiegi. Chamorrok baloia eraman kemen handiz, berriro ere bikain paraguitarra, erdiraketa ere ona, ez du gutxigatik erremate egin Anemirenek eta berriro ere arriskoa sortu du Atletikenaren inguruan, Alavesek nortasun handiz jokatzen ari da Mikel Cresporen taldea, aldakoakoa zutik da, aginduak emanez, eta aurreikuspen guztiak betetzen ari da talde arabarra, joan denboraldian egindako lana aintzat hartuta eta batez ere denboraldi aurrean erakutsi duen guztiagatik. Pase hori Gaztek moztu, baloia galdu Erne, ziztu bizian aterako da Luzia, ezkerrean Julema da, baloia Gasteiztarraren gana, errekortea, erdiraketa, ondo Majarin, ondo ere Peke, eta jokoz kanpo. Balio igabe utzi du jokaldia, esan daiteke, urnetik egindako jaurtiketa bat kenduta, Kristina Cornejok ez duela oraingoz aparteko lanik izan, eta hori esanguratsua da. Bai, batez ere jakinda aurrean zeintzuk ari diraen. Daukazu alde batetik Peke, gola daukala, Julema gola daukala, eta Luzia eta Nekane bi galetan, ez? Baina argitasuna falta zaio Atletiki. Baloia daukan momentuan, ohituta gaude Atletik edo oso vertikala izatea, edo baloia jokatzea, eta gaurkoan ez dauka ideia oso argia. Egia da Alaves oso ondo jarrita dagoela zelaian, azkenean badirudi akats guztiak Atletikenak direla, eta ez da kasua. Atzean asko gustatzen nahi zaitu Jales, zelako segurtasuna ematen ari zaion, eta gero Jordan, ez? Hor zelaian jokatuta, nik uste defensiboki bera bakarra dagoela, Miriamek askatasun gehiago daukala gora bera, eta horri oraingoz Atletiki ezin izan dio erantzun egoki bat eman. Eta aipatu ezu Ojale oso jokalari sendoa da. Arrokaren modukoa. Bai, fisikoa ere ikusten diozu eta fisiko izugarria dauka, ez? Bai goitik eta bai betik, gainera abiadura. Horrelako jokalariek ere batzutan hasiera batean lehenengo metro horietan zailtasunak dituzte beraien gorputza ere ondo jartzeko, abiadura emateko, eta honek lehenengo metrotik
badauka abiadura hori, eta gainera baloia dauka momentuan, indarra ere badauka, kolokazioa ere badauka, eta horri guztiarik gehituta, baloi ateratzeko ere buru osona erakusten ari da. Osio Jalek, 29 urte ditu Nigeriara, eta joan zen denboraldian bi taldetan aritu zen, Erroman eta Madrid Club de Fútbol Femeninon, aurretik Takonen ere bai, eta bere herrialdean hainbat taldetan. Falta ateratu Eunatek, luze, Miriam Ekukitu, gero Marta Unzuek, Nekane, baloia area ertzera, kontrola Luziak, atzera Eunateren gana heldu da baloia Ogizak pasea, Gazte Kukitu, eta falta, baloia eskuarekin ukitu du. Eunate Arraizak, oso serio Alabez, markagaldian aurretik, dilema berriro txalo artean berdegunera, 11 jokalariak berreskuratuko ditu Iraiak, eta oso minutu honak, Alabezek oso serio, ez dio aukerarik eman, min egiteko atletiki eta gainera ateratzen den bakoitzean hortzak erakuste ditu Mikel Cresporen taldeak. Gezurra dirudi, igo berri den talde bat izatea, gezurra dirudi lehenengo finala izatea Euskal Herriko Koparen inguruan diot, eta zelako proposamena erakusten ari dan, batez ere sendotasunaren aldetik, ez? Baloia daukaten momentuan, batzutan horrelako finaletan erre egiten du baloiak, kasu honetan jokalariek beraien lana badakite zein dan, gero ondo atera daiteke edo ez, baina orain arte, behintzat Alabesek erakutsi eta proposatu duen guztia ondo egiten ari da. Albotik aterako du Garazik, Osasunatik fitxatu duten jokalariak. Iruñatik bi futbolari ekarri ditu Alabesek, Garazi Fazila eta Sara Carrillo, lastima gaur ez dela berdegunean, aurreko igandean Realaren aurka min hartu zuen, ez da larria, baina jarraitu beharreko futbolaria hori, azken bi urtetan ikusi dugu, oso gaztea da, golegilea, baina aurrealdean makina burua uste sortzen dizkiona atzelariei, Sara Carrillo, 19 urte, eta fitxaketa oso interesgarriak egin ditu Alabesek alde horretatik. Bai, eta gainera Sararen kasuan ez da ohiko aurrelaria. Txikila oso ondo moldatzen dana, gorputza izugarri ondo jartzen duen jokalaria, zuk aipatu ezuna, gol mordoska sartu ditu, baina gol horietatik kalitatea handiko golak izan dira. Osasunari asko eman zion azkeneko partida arte, non Alabesek lortu zuen bere helburua eta Osasuna beste behin ere. Espero ezagun datorren urtean ere urte oparoa izatea eta aukerak izateko neurketak jokatzea, baina Sarak talde honetan asko egin dezake. Bi jokalari hauek galdu ditu Osasunak, baina esan behar, Nafarrek egitasmo sendoa egin dutela beste behin, eta datorren denboraldian honenen artean izango direla borrokan. Gorengo mailara igotzeko alegina. Marta Unzue, Erne, Nekaneare barruan sartu da, pase atzera, Luzia, gainean du aurkaria, baloiarekin jarraituko dute zuri-gorriek, Marta Unzue, Ogiza, Durungarrak, baloia atzera, Eunate, gaizki jodu baloia Nafarrak, Liz Chamorro eta Marta Unzue borrokan, baloia Mariasunenaketan, motzean, Baldezategi eman dio. Iane Baldezatek, begira da aurrera, ondo, Carla Armengol, Gazteren laguntza duatzean, Armengol, Bartzelonaren aztegian, azitako jokalaria, Sevillan, jokatu zuen joan zen denboraldian, utzita eta Alabesek fitxatu egin du. Falta egin diote Gazteri. Ez du presarik, Bilabonako jokalariak, Alba Kukitu, Gazte, aurrean, Liz Chamorro, zein ondo erabiltzen duen gorputza, lanak izan ditu Baldezate, baina Baldezate ere bikain, lehia horretan, Chamorro, golegilea lurrera, Eunateren falta dirazi du epaileak, alboko falta, Alabesen alde. Nik esango nuke golaz aparte, ze azkenean gola ikusgarria izan da, baina gola berak sartu arren talde osoko lana izan da.
baina irakurketa oso ona egiten ari den jokalari bada. Baditu urteak, badauka esperientzia, eta horrelako partiduetan tempoak oso ondo neurtzen duen jokalaria da. Bizkarrez ero oso ondo jokatzen ari da, baina oraingo falta ikusita Alabez pixka testu zebilela baloiarekin, eta azkenean auspoa berrez ere berreskuratu behar dezula, minutu edo segundu batzuk irabazi dizkio partidari. Arnasa eman dio bere taldeari eta arrisko asaltzeko aukera ere bai, Liz Chamorro, gortxe zijoan erremate egitera beste behin, Miriamek ukitu, Ogizak ondoren, eta eskuinaldean Marta Unzue, Nafarra. Pekek jaso du baloia, Arrigorriagako aurrelaria, ziztu bizian, Oian Hernandez, erdiraketa, eta ikusi non den Anemire. Hoi berdina esan behar nizun, estremoa, baloia atera duena, falta atera duena, iritsi da bigarren zutuen iara beraien defensak baino lehen, ez? Erdiraketa Eunatek egin du. Baloia Arabarrek berreskuratu, Anemiren, ez du faltarik adierazi, min hartuta geratu da, borkatilean mindu, Anemirenek, jokoak aurrera jarraituko du, eta azkenean, Arantza Gallastegi, partidako epaileak, partida eten, jokoa eten, eta Anemiren hartatuko dute, min hartu du lehia horretan. Egia da, justo, hanka zelaian zeukala jarrita, ez dakit esote den falta izan. Azkenean lehenengo baloiara iritsi da, baina hor Anemirenek, Jesus barkatu, baloia pixkate babestu nahi izan arren, kolpea atzetik jasan du. Zutitu da, Alabeseko zazpi zenbakia, hortxe errenka zelaia utziko dune batez, baina ez duera gozpenik izango itzultzeko. Baloia lurrera eta Zurigorrientzat izango da. Luzia Garziak atzera, Eunate. Atzerago Baldezate. Alabes bere zelai esparruan sartuta. Alba Aznar regala izten barkatu. Zelai erdiko jokalaria. Naroa. Baldezate. Luze jokatu. Trapagarangoak. Luzegi. Ez da, Oian Hernandez iritsi. Baloia doi kanpora atera da eta ateko sakea. Eragozpenik gabe, lehenengo zatia aurrera ateratzen ari da Alabes. Atletiken aurrean, hitz potoloak dira horiek. Gola egin du eta gainera nortasun handiz jokatuz. Apenas egin duen golaukerarik, apenas sortu duen arriskurik. Talde Zurigorriak aurreneko 45 minutu hauetan. Nekanek eraman izan baloian, Garazi, gorputza horretik ibini du. Lodosakoak, azkenean Zurigorrien alde alboko sakea. Nekane, Clarke gukitu, gero Miriamek baloia aurrera, Naroa Uriarte. Gozo ukitu du baloia Julema, Nekane, eta hortxe ageri da. Atezuloan Peke, baina bizkorrago ibili da. Cristina Cornejo, atezain donostiarrak baloia eskuetan du. Lehen zatiko ordu erdia gainditu dugu. Zarautzen, Asti futbol zelaian, Euskal Herriko kopako finala duzue hau. Alabes eta Atleti nor baino norgehiago Arabarrak bat eta huts irabazten ari dira. Lehen aldiz finalean. Alabes, eraso ezker aldean Eunate. Ondoko marratik gertu, erdiraketa eskasa egin du, eta hortxe galdu aukera Biurrungoak. Eroso, igo berria den taldea, oraingo minutu hauetan. Lau fitxaketa, hasierako 11koan horrek ere meritua du. Jendeak ikus dezan egitasmo badagoela honen atzetik eta urteak darama lanean. Talde gasteiztarrak, eta hortxe, Kris, Gazte, Miriam Alba, Liz Chamorro, Anemiren. Egia da Liz Chamorro iaz, joan zen denboraldian iritsi zela, baina besteek 2 edo 3 denboraldi badaramate. Bai, Alabesen. Eta gainera nik esango nuke, badaramaten jokalari horiek, lehenengo mailan jokatzeko esango nukenik, behintzat ofertak izan zituztela.
jarraitu egin zuten, aurreratu egin ziren, eta horri esker, kasu honetan Alabes gora igo da jokalari hauengatik eta egindako lan guztiarengatik. Orduan klubak erakutsi duen grin hau eta erakutsi duen proiektu honetan jokalariek zer esana dute, baina nola eraman duten klubaren agintariek ere, txalotzeko mentzio txiki bat behintzat egin beharko genuke, ez? Ez da bat ere erresa horrela jokalariak bigarren maila batean egotea. Osondo defensa lanean, erdirak eta ona izan da, erantzuna ere bikaina Majarinena, nekaren kolpea jaso du, lehia horretan, atzealde trinkoa, bierdiko atzelaria berriak dira. Esan behar, Sonia García Majarin, min hartu duen jokalariak, Atletico Madrilen egin duela bere ibilbide osoa eta joan zen denboraldian. Bigarren taldean aritu zen bien bitartean Anemirenen barnekaldia, zein erdirak eta zitala, horixe da Anemiren, ezker hegaleko aiztoa, jokalari zitala, aurkariarentzat, Erne Miriamen jaurtik eta alegina, adaratzea Este eta Larri Atletik jokaldi honetan, baloia beste aldean jaso du, Luze jokatzen alegindu da, ondo Jordan Clark, Alabesen probetan dagoen estatu batuarra. Eta beste falta bat, Arabarren alde, Karla Armengoli egin dio, Lucia Garziak. Baina bitu jokaldi honetan, non bukatu Mirianek, ia zenbandako partio guztietan Mirian atzean jokatuta edo ordian jokatuta etzan iritsi hainbeste goraino, bitu Armengole egin dioten falta horretan beste jokalariak non jarrita zeuden, beraz hemen atzetik lana handia dago, eta jokalariek ere oso ondo bereganatu dituzte Mikelen edo behintzat bere taldeak proposatzen duen guztia. Ez bakarrik ofensiboki, baloiarekin azkenean jokatzea erresagoa da. Baloiarekin ez zaudenean non jarri behar diren jokalari guztiak eta non egin behar dituzun kobertura guzti horiek ere, oraingoz behintzat ikusi dugun lehenengo zatiko 34-35 minutu hauetan, Alabes 10-koa. Hortxe armailak ikusten ari gara, Asti futbol zelaian, giro bikaina dugu, eta aipatu duzun Miriam, 14 zenbakia, Kataluniarra, 35 urte ditu, 4 liga eta 5 kopa. Besteak beste, Espainolen, Bartzelonan, Rayo Vallecanon, ibilbide hori dauka. Eta Alabesen dagoeneko 3. demoraldia. Pentsa horrelako jokalari bati zer eskaintzen dion Alabesek eta zer gustora dagoen horrela jarraitu nahi badu, ez? Orain baloia galdu du, Erne Atletik kontraesoan ateratzeko moduan zen, eta falta taktikoa Jordan Clarkek ofizio erakusten ari da, 22 zenbakia, itxura ona. Bai, nik ez dakitze baldintzetan geratzeko izan daiteken horrelako jokalari bat, baina ni gaurko partidan ikustea bakarrik dudarik gabe geratuko nintzateke, ez dakit gero ze baldintza dituen, azkenean ikusi behar dezu horrelako jokalari baten kontratua nolakoa dan, zenbat egon nahi duen, eta batez ere zergatik egon nahi duen hemen, ez? Agian, urte bat hemen eta hortikan aurrera ikusi, baina behintzat, oain arte hor zelai erdian, eta ez da erresa horrelako futbol zelai batean, zelai erdian defensiboki zu bakarrik jokatzea, baina ematen ari dion tempoa izugarria da. Erne, erasoezkeraldean Garazi, Logosakoak paseatzera Anemiren, berriro ere erdiraketa, orain itxia xamar, ez du arazorik izan, Mariasunek baloia bere ganatzeko. Jordan Clark aipatzen duzu, ez da orain hasitako 32 urte ditu, eta Bundesligan ibilia da, Karlsruhe taldea. Ikusten zaio eskarmentua duela eta taktikoki jokalari jantzia. Pekeren gara iritsi da baloia, Inize Barea. Kapotik Oian Hernandezen laguntza, baina barrura jodu, pase ona, Julemarentzat. Julema Korresek kanpora atera du jokoa. Oian Hernandez. Ez dio erdirak eta egiten utzi, Garazi fazilak. Baina kornerra izango da Zuri-gorrien alde. Erdikako jokaldia min egiteko aukera izango du Iraiaren taldeak. Aurrera doa lehen zatia, zarautzen, Euskal Herriko Koparen finala, 11. ekitaldia, aurtengoa, Alabes bat eta huts, irabazten ari zaio. Talde Zuri-gorriari,
Liz Chamorrok egin du gola. Korner ateratzeko prest, Eunate. Animoak Armailetatik, kornerra irikia, eta Irene Ogizari ez dio remate egiten utzi, Alba Aznar, kapitaina. Orain kornerra beste aldetik izango du Atletikek. Sakea egitera, Marta Unzue hurbildu da, kapitain lanetan. Miriam aipatu dugu, Bartzelonako jokalari ohia. Zelai erdi horretan zenbat urte Marta Unzuerekin, Euskal lanetan. Berak egingo du sakea, behetik, erasoan bezala, defensa lanean ere dotore, Liz Chamorro. Azkenean Alavesek ikusi behar duena da, talde guztia behar duela, defensan ibiltzeko eta talde guztia goraka behar duela. Azkenean urte gogorra izango du, baina erakusten ari da, talde guztiaren onurarako jokalari guztiek egin behar dutela. Berriro ere Marta Unzue. Itxia beste behin, lehen zutoinera Gaztek atera du. Eunate, erdirak eta loratua, goitik, haunda jabe, Kris, azkar atera du, Anemiren. Maixutasunez eraman du, bikaina. Pasea betik, Liz Chamorro pasatzen utzi, Armengol. Pase erdi aldera Alba, area barrura, oso asmo ona, oso ondo landutako jokaldia, baloia Mariasunek bere ganatu, baina hortxe, kanpotik barru aldera egin du mugimendua Karla Armengol, jokaldia amaitzeko dotore berriro erasoan. Baina oso ondo Alaves, atzetik hasita beste behin ere, kontraeraso horretan, Anemiren ze azkar ibilidan, eta ikustezu, azkenean Atletikek ez dauka aukerarik. Nei gustatuko litzaidake Atletik berriz ere bere onera etortzea. Alde batetik bestera mugitzen duen taldea, baloia azkarrago ibili dadila jokalariak baino ez. Azkenean gehiago nekatzen da jokalari bat mugitzen denean, baloia mugitzen denean baino. Eta hau falta zaio, egia da. Erne, baloia Albak eraman, Armengol, eta bikain Mariasun Quiñones. Abagunia izan duen Alavesek, baloia goian berreskuratu dute arabarrek, eta orain Alba Aznar min hartuta geratu da. Gulemak pase aurrera, abantaila osoa Kristina Kornejok izango du, baina berriro ere goian estutzen, aukera izan duen eta edarki konpondu du arazoa Mariasun Quiñonesek Atletikentzat. Bai, eta atzetik eman dio, azkenean txorkatiaren Akiles zona horretan bai eman dio, oso mingarria izan daiteke. Espero ezagun bakarrik hortan gelditzea, baina justo momentu horretan ez dakite zotedun zapaldu, baina Armengolek oso aukera ona, egia da Mariasunek azkeneko momenturaino itxaron egin diola, baina kasu horretan beste aukera bat, Marta Unzue oso motel ibili da jokaldi honetan, ez gaude ohituta horrelakoetan ibiltzea, baina nik leheno bezala ez, nik uste Iraia bigarren zatian beste gauza bat proposatu behar duela. Jakinda, horrela Alaves oso eroso dagoela, Atletikek ez daukala argitasuna, falta zaiola baloia daukanean, egia da mugimenduak badaudela, baina mugimenduak beti barrurak adoaz, eta Alaves oso sendo dago batez ere, horratzean sendotasuna erakusten ari delako, ez? Zelaia utzi beharko dune batez, Alba Aznar kapitainak, teknikoki bikaina da jokalari hau, eta arrisku bizia sortu du bere taldeak. Erabakigarria Mariasun. Beste atezainak du baloia, Kristina Kornejok. Bitxia 2015ean hemen jokatu zen, Astin, Euskal Herriko Koparen finala, Realak eta Atletikek, zurigorriek, irabazi zuten Joana Flavianoren gol bati esker. 23. minutuan Mariasuniak min hartu zuen atzean, eta Kristina Kornejok ordezkatu zuen. Gaur hemen aurkari dira bi hauek. Hortxe ezkerretik aurrera egin nahi zuen talde arabarrak, falta Garazik aterako du Anemiren lurrean. Ez, azkenean Garazik atzera joko du.
eta Majarinek hartu du baloia. Joan zen demoraldian Alavesen aurkari izan zen Atletico Madrid B taldearekin. Igoera partida erabakigarri hartan. Alcalá Henaresin. Hortxe, Liz Chamorro eta Mariasun lehian. Lehia astua dago hemen. Pasea motzegi, Oizak, Gazte, Sotsu lehiatu da hor, Bilagonakoa eta falta. Falta egin dio Irene Ogizari, Durangoko erdilariari, zutitu da. Lekua atzean hartuko dute arabarrek, Atletik erasoan. Erasoaldia, Oiane Baldezatek hasiko du. Luze jokatuta. Baloi Alavesen zelai esparruan, goitik, Nekanek ukitu, eta abantaila osoa, Kristina Kornejok, eroso beste behin, Mikel Cresporen jokalariak. Donostiarrak luze jokatuko du. Baloia ezker aldera. Buruz Nekanek ukitu, gero Untzuek, Miriamek eraman, irizpidea jarriko dio jokoari, Santa Colomakoak ezkerrera zabaldu nahi zuen, baina oso ondo Oiane Hernandez, Pekeren laguntza, pasea barura, Oiane, eta erdilaria berriro ere, estatu batuarra, Jordan Clark, erditik atzera, atzelari lagunduz, ederki bete du bere lana. Bai, horazkenean, Garazi alde batetik Majarin bere tokia utzi egin dute, bi jokalari hauek, eta Jordaneko sondo ikusi du irakurketa ona. Egin du atzean sartuz, era horretan Ojaleia Julemarekin geratzen zen, eta zentzu horretan, tempoiek ere neurketa horretan Jordan oso ondo. Lehen zatiko azken minutuan gara. Korner alde izango du Atletikek, eta Eunatek aterako du. Liz Chamorro berriro ere bikain defensa lanean. Aldaratzea Oianek jaso, area barruan ipini, Ojalek buruz ukitu, zetorkio moduan, zartako eman dio baloiari Luziak, baina gainetik kanpora atera da, ondorioi gabe amaitu da jokaldia. Ikusi behar, orain, 45. minutua, zenbat luzatuko duen epaileak. Bi jarri ditu, bai. Justo uste Luziak aipatu duela zer. Eten pare bat izan dira eta horren ondorioz, zertxo bai luzatuko du lehen zati hau Arantza Gaiastegik. Batekosak egin du Kristina Kornejok, Luzia eta Gazte lehian, baloia atzera Eunate, Untzue lehen ukituan, bat egin nahi zuen Luzia Garziarekin, egal hori ondo itxita dauka Itzia Gaztearenak, baloia arabarrentzat izango da. Ez du presarik, zelai erditik aterako du Bilabonakoak. Chamorro, Eunate du gainean, lurrera baina hor ez da ezer, baloi jabetza berreskuratu dute zuri-gorriek. Azken arekin egin nahi du Iraia Iturregiren taldeak, minutu bat, lehen zati amaitzeko. Julema, Eke, gainean du Ojale nagusi, baloia kanpora, bere taldearentzat izango da. Presari gabe, beste behin Itzia Gaztearena. Armengol, lurrera falta, arabarren aldea adierazi du epaileak. 30 segundu baino ez, lehen zati amaitzeko, aurretik Alabes, eta esaten aritu gara oso itxura hona emanez, garraitz. Bai, lehenengo zati honetan txalotzekoa izan daiteken minutuak izango dira. Batez ere jakinda egin duen guztia ondo egin duela. Ez diogu akatsik ikusi, oso sendo, oso serio gainera partidu guztian, baina jakinda aurrean daukan jokalari edo taldea hobeto esan da Atletik itala, ez dala edozein talde. Txalo artean, namaitu da lehen zati hemen Astin, Zarautzen, Euskal Herriko Kopako finala duzue hau. Atletik eta Alabes nor baino nor gehiago, lehen aldiz finalean bi talde hau. Atletikek final guztiak jokatu ditu, baina estreinokoa da, arabarentzat.
eta iritsi berria. Aurretik da markagailuan, Lis Chamorro gola egin du, jokaldi bikain baten ondoren, buruz, ederki gainditu Mariason Quiñones. Badagu, bigarren zatiarekin batera itzuliko gara, Zarauztik, Asti futbol zelaitik.
Finalaren bigarren zatia, Atletik eta Alabes nor baino nor gehiago, eta hasteko Atletikek 4 aldaketa egingo ditu, bigarren zatiaren hastapenean, bistan da Iraia Iturregi ez dela gustura geratu, bere taldeak egin duen lanarekin, Alabes bat eta huts irabazten ari da, Txamorrok egin du orain arteko gol bakarra, hobeto moldatu da, talde arabarra, igo berria, oso lan serio egin dute, lehen zatian defensan bezala, erasan ere tarteka hortzak erakutsita, eta zelairatuko diren 4 jokalariak, dagoeneko elastikoa jarrita, Garazi Murua, kapitaina, erdiko atzelari lanetan ariko da, Sofistilla ere, zera erdiko futbolaria, Ane Azkona, erasoko futbolaria, izango da 3. Eta hortxe, Ainhoa Vicente Moraza, 2 hegaletako batean, kokatuko den futbolaria. Nik esango nuke Naroa Unate Unzu eta Luzian gatik akaso, okerrez banago, hor beroketa lanetan dauden 4 jokalari horiek falta direlako. Eta biztan da joera zein denela Raitz, 4 aldaketa kolpetik, Iraiak eta Alabeseko arkatu 11 utziko dio. Bai, azkenean ondo dagoenean, mantendu behar dezu, gaizki dagoenean, egia esan aurten eta gainera beretziki horrelako partidoetan aldaketa ugari egin daitezkelako, aldaketak egin, berriz ere aurpegi aldatu, oraindik ere badaude jokalari batzuk ateratzeko, baina egia esan Alabesek ez du zertan aldatu behar 11 jokalari hauek oso etekin ona eman dutelako. Agian aldaketaren bat egitekotan fisikoki larri dagoen jokalari batengatik izan daiteke, baina bestela jarraipena izan beharko luken talde bada. Esan bezala, Garazi Murua, erdiko atzelaria, besokoa jantzita orain Naroa Uriarteren lekuan, baloia aurnekoz ukitu Getxoztarrak, Iztiak, zelai erdian, Ogizaren ondoan izango da, Marta Unzuek ordezkatu du, Lapurtarrak, ezkere galean, 3 zenbakiarekin, Ainhoa Vicente Moraza, Eunateren ordez, eta goian, 16 zenbakia bizkarrean duela Ane Azkona, hoietxek aldaketak. Garazik ukitu du baloia, atzeran Ekanek, Baldezak terenanketan da. Baita maikakoaz aldatzeaz aparte ere, Julema hor punta erdian lan egingo du bigarren zati hontan eta goian 2 aurrelari jarri ditu, ez? Argi dago aldaketa bakarrik ez dela jokalarien aldetik, baitik eta zelaianaren kokapenean ere aldaketa desente egin du. Ondorain Zurigorriak Iztillart, are barruan pase egina izan du, baloia urrundu dute arabarrek, eta falta behartu du Liz Txamorrok, berriro ere maixutasunez, lekuzkanpo atera du Baldezate, jokoa eten eta arnasa emango dio bere taldeari. Bigarren zatiko aurreneko minutuak dira, Asti futbol zelaian, arabarrek dute baloi jabetza. Garazik joko du, motzean, Alba Aznarrekin batekin izan du, bizkoribili da Ogiza, eta baloi Atletikentzat azkal atera du Ane Azkonak, batikoaren agindu Julemarekin, erdiraketa, arriskutsua izango da, Erne, Nekane, eta baloia langa gainetik kanpora, gainera etorri zaio Ojale, baina bigarren zatia, Zurigorrien aukera paregabe batekin hasi da. Bai, oso ondo, Atletik beste martxa batekin hasi du. Egia da, lehenengo zatiaren, lehenengo 5-7 minutuak horrelakoak izan direla, zain agian zorrotzak, baina bai, baloiaren jabetzarekin azkartasun gehiago eman dio baloiari. Egia da, kasu honetan beste gauza bat behar duela, Iraiak eta bere taldeak, baina behintzat aurpegia beste bat da, beste gauza bat proposatu nahi du Iraiak, beste gauza bat da ateratzea edo ez. Baina kasu honetan Ojale ze azkar ibilidan eta Kris ere pausu batzuk aurrera, azkenean porteria badirudi txikitu egin duela ez. Miriam, hegaletik pase aurrera, Txamorro, lekutik atera du Garazi, Morazaren laguntza du, erdiko atzelariak erdiraketa,
Paraguaitarrak egin du, beste aldean Oian Hernandez eta Anemiren leian, eta alboko sake behartu du Alaveseko jokalariak. Aurkariaren zelaian jokatu nahi du beti Mikel Crespok. Hortxe da, talde arabarra, Garazik atera du albotik. Chamorro, bi aurkari zinguratuta, eta azkenean Paraguaitarraren falta dirazi du, ondo aritu da leian Irene Ogiza, eta baloia bere taldearentzat berreskuratu du, Baldezatek luze, ez izan du Nekanek ukitu, Gazte, Nekanek kendu dio baloia, Moraza, Sakon, Erne, oso bizkorra baita Peke, baina ikusgarri ere ojale, Bai, eta gainera guk ezagutzen dugu Peke ze ondo jartzen duen gorputza, ze ondo ibiltzen dan baloia babesten, baina kasu honetan ojale azkarragoa da, eta gainera gorputza badaki jartzen. Orduan parekotasun horretan orain arte behintzat ojale garai. Gazte, baloia galdu du, Itziar Gaztearenak, Nekanek luze, ojalek aurre hartu dio Ainize Bareari, Erne, gainera etorri zaio Ane Azkona, Kristina Kornejori, luze atera, luze ere pasea loratua Anemirenek, abantaila osoa Mariasun Quiñones, Atletik taldeko atezainak. Hegaletik jokatzen hasiko da Iraia Iturregiren taldea. Moraza, atzean Garazi, bigarren zatian zelairatu diren bi jokalariak. Laguntza behar du, ez du zulorik ikusten, ondo orain Julema, argitasuna eman dio jokaldiari, Nekanek jokoa zabaldu, Oian Hernandez, pase arabarrura Azkona, eta oso bizkor ibili da Majarin, Alaveseko ezkerak barkatu erdiko atzelaria. Madrilen jaiotako futbolaria da, oso gaztea, 18 urte, besterik ez. Atletico Madrilen arrobitik ekarri dute aurten. Kornerra Nekane Diezek aterako du. Atletik berdintzeko golaren bila. Atera du Nekanek, luze, ez dio indar gehiegi eman, burukadari Julemak, eragoztenik gabe, bere ganatu du baloia Kristina Kornejok. Jokoa ezkerrera zabaldu du. Garazi, Osasunako jokalariak pase ustela egin du, baina oso ondo beste behin defensa lanean Anemiren, erasoko jokalaria, Alba katerako du jokaldi aurrera, pausoz kontrarrapatu du. Garazi fazila, Lodosako ezker atzelaria, Atletik entzat da baloia. Iztila, Ogiza, pasea galera, luzea, Majarinek luze, Chamorro eta Baldezate, baloia atera dela dio epaileak, Atletik entzat izango da. Sakea egiteko prest, Oian Hernandez. Iraia Iturregi Atletikeko entrenatzaile aginduak ematen. Oiane berriro ere. Alba, Chamorro. Ederki ez egin dio Ogizari. Aurrean du Baldezate. Baloiarekin egalerantz zabaldu da Liz Chamorro. Denbora urratu, arnaz eman nahi dio taldeari. Taldekide gutxi zituen inguruan. Baloiak kendu diote. Baina goian ondo estututa. Arabarrek baloi jabetzarekin jarraituko dute. Lan ikaragarri egiten ari da Anemiren defensan, Bai, ohituta gaude, egia esan, defensiboki lan handia egiten duen jokalari bat izatea, baina egia da agian, oain arte ikusi egun Anemiren fisikoki ere, azkeneko batez ere bigarren zatian beraka egiten zuela, lehenengo zatian lan izugarria egin du, bigarren zati hontan ere berdin ibiliko delakoan jarraitzen du, eta egia esan ez bakarrik abiadura aurreraka pixkat erresagoa badala baloia daukazulako, baina atzeraka ere sekulako lana egiten du Alavesen mesederako. Miriamek egin du jaurtiketa eta erantzuna erasoan Atletikek, Ane Azkona, pase atzera, adratzean motz,
Julema, area barruan baloiarekin. Erdirak eta behartuta egin du, Ojale. Estuasunak hor, Alabesek. Moraza. Azkenean ez du behar bezala jo. Baina oso itxita dago Alabesen atzealdea. Egia da, estutasuna pasa dutela orain Mikel Cresporen jokalariek, baina onik atera dira beste behin. Ane Azkonak bizitasuna batei orasoari. Atera du Krisek, Majarinek pasatzen utzi eta gutxigatik ez du Garesti ordaindu. Hortxe ziren Peke eta Ane Azkona, urren ez urren. Oiane, atzean Baldezate. Ezkerrera, hortxe da Inoa Bizente Moraza. Donostiarrak bizi. Baloia hartu eta ederki zabaldu jokoa ezkerrera Peke. Atzez aurrera jokaldi amaitu nahi zuena. Inoa Bizente Morazak ondo atletik orain erasoan egaletik. Oain Morazaren laguntzarekin azkenean atletikek banda horretan ibilbide gehiago dauka, rekorrido gehiago dauka Morazak eta gainera abiadura horri ere atake horretan taktikoki ondo jartzen den jokalari bata, ez? Zentzu horretan ikuste Iraiak egin nahi izan duena da bi bandetan, bi lateralak rekorrido gehiago izatea, hor, arazo bat egon daiteke eta gero atzeraka bueltatu hartzea. Kasu horretan egia da, horratzean geratzen den Ogiza, zentralen artean geratzen dela eta lauko defensa horretan hirukoa bihurtzen da, ez? Jokoaren norabide aldatu Baldezatek, lehen ukituan Morazak atzera. Baloia Garazik jaso du, gai erdia gainditu Goitxostarrak. Ezin kontrola egin Ekanek. Ideia ona da, azkenean atletikek behar duena da berea berreskuratu, egia da Garazik baloiaren ateratze horretan gehiago daukala narua, baino Baldezatek ere badauka zelai erdian jokatu izan duelako, Giza bakarrik geratzen da hor zelai erdian, baina zelaia gehiago zabaltzen du atletikek modu horretan. Liz Chamorrori ez diote buelta ematen utzi. Kornerra. Begira, Nondik ateran baloia. Egiten ari den lana paregabea da, Liz Chamorro. Izugarria. Zentzu guztietan. Golaz aparte, zuk aipatu dezuna, ez? Ez da bakarrik baloia daukazunean zabaldu egiten duela zelaia, luzatu egiten du taldea, baizik eta laguntza behar duenean lehenengoa da Nemirekin batera esango nukenik. Albaren lana ere zoragarria da, kontua da, agian ez dala inbeste ikusten, baina zentzu horretan oso ondo Alabes. Kornerra alde, atera du Anemirenek, irikia. Erremate alegina Jordan Clarkek. Ez du atletik. Albokosak izango da Arabarren alde. Erasoan jarraituko du Mikel Cresporen taldeak. Gapur-gapurka aldaketak egiten hasiko da, jokalariak berotze ariketak egiten. Partida hasi duten 11 jokalariak berdegunean dira oraindik Alabesen. Atletikek 4 aldaketa egin ditu atzeten aldian. Arrastotik atera du Garazik. Liz Chamorro beste behin. Oian Hernandezek ukituta. Albotik aterako dute Gasteiztarrek. Bigarren zatiko hastapeneko minutua dira. Arabarrak nagusi markagailuan bat eta huts. Garazi, Alba. Reusen jaiotako jokalariak baloi Arabarrura, Garazik atera. Baloia aurrera, Ogizak bidali du, egin du hasiera batean Ojalek. Gero okerra neurri batean konpondu, Garaziren gana baloia, Albaren laguntza, Garazi fazila, Lodosako ezker atzelaria, sakon jokatu nahi zuen, Anemirenekin aurre hartu dio Baldezatek. Ez dute elkarondo ulertu, Oiane Baldezatek eta Ane Azkonak, Majarin, Cristina Cornejok, Gazteri, ondo, Miriam, burua jaso, pase aurrera egin nahi zuen, pasea, Ogizak moztu eta eraso ezker aldetik ziztu bizian atera da Peke. Hortxe da Inize Barea, jaurtiketa eta kanpora atera da baloia. Ari da atletik saiatzen erasoan, Alabesek horren ibili beharko du baloi galero horietan. Bai, batez ere
galera horretan Gazte aurrera kazijoalako bakarrik gaina pareta egin nahirik edo ez da ondo moldatu bere kidearekin, kasu honetan Miriamekin, galdu egin dute baloia eta gainera Gazteren bandatik igo dira, ez? Hor utxunea agertu da. Kontu zibili beharko du batez ere minutu hauetan, horrelako jokaldietan Atletiko hain arte behintzat oso zorrotz ibili delako. Oso ondo. Ogiza falta egin dio Miriamek. Irene Ogiza. Lehen mailan debuta egin eta gero lesio larria izan zuen Koruñan, duela bi denboraldi. 8 hilabete eman zituen zelaitik kanpo. Osatu eta berehala. Igo zuen talde nagusira Iraiak. Ondo jokatzen eta gaina golak egiten hasi zen. Eta dagoeneko hortxe dakau. Zelai erdiko ardatz horretan. Baldezate, jaurtik eta atzelariak aldaratzea. Armengolek jasoko du, gorputza ondo sartu du. Baina falta eginda horixe dio, epaileak. Irene Ogizak. Hora, azkenean gorputza jartzearena edo, Ogiza nik uste bizkorrago ibili da, ez dakit ze puntutaraino falta izan da, ze oraindik babesa atzeukan Alabeseko jokalariak, baina kasu honetan beste behin ere, Alabesek segunduak urratsak hartze ditu eta hortikan aurrera, berriz ere taldea ondo jarri, horrelako falta taktiko tekniko hauek ondo etortzen zaizkio Alabesi. Ogizak 18 partida jokatu zituen ligan, osatu zenetik, eta 6 gol egin, Pentsa, ratioa zenbatekoa dan, horrelakoetan, baina dudarik gabe notizia honena horrelako lesio larri baten ondorioz, Gaztea izanagatik ere ondo jartzea eta Iraiak konfiantza izatea horrelako jokalariarengan. Jendetza hurbildu da, ahal izan den neurrian noski, una, eta hori txikusi dezue, Joseba Agirre besteak beste, Atletikeko kirol zuzendaria entrenatzaile izan dakoa, Zurigorrien azken liga berarekin irabazi zuen taldea. Beraz eskuinaldean Oian Hernandez, erdiraketa itxiegia izan da, eragozpenik ez du izan, Cristina Cornejo. Aurki, Alabesen aldaketak, errezkadan iritsiko dira. Bien bitartean, eskuin egalean baloia Gaztearenak jaso du. Bidea itxi dio Nekanek, Ojaleren laguntza izan du, Gaztek, baloia aurrera, abantaila Baldezatek, zelai erdia gainditu du. Atzelariak, Ane Azkonak, Julemari, Ogiza, eraso ezkeraldean Moraza, pase hori Miriamek moztu, baloia Gaztek aurrera. Garazi, Itziar Gaztearena, Armengol, pasea luzegia izan da. Abantaila izti arte. Azken minututan ikusten zaio Alabesi. Indar falta, jokalariek ere lan izugarria egin dute, oain aldaketekin beste Alabes bat ikusiko dugu. Eta azkenean, Atletikek beste proposamen bat jarri du bigarren zatian, eta horri ere, ez da bat ere erresa minutu gutxitan kontraerasoak egitea, ez? Ordu erdi, oraindik neurketa amaitzeko. Minutu asko, eta gauza asko gerta daitezke oraindik hemen, Zarautzen. Falta Atletiken alde, erasoan Iraia Iturregiren taldea. Morazak motzean, baloia Nekaneri eman, atzean Garazi, bere eskuinean Baldezate. Alabez, bere zelai eremuan sartuta, eskuinean kontrol bideratua ederra egin du Oianek, erdiraketa ere ona, hor buru zuen errematea, baina hanka luzatzea erabaki du Julemak, beste aldean Moraza, eta hortxe berdintzeko gola. Jokaldi hau bikaina ere, eta Nekaneri ezek egin du bigarren zatiaren erdialdean berdintzeko gola, esan dizuegu oraindik minutu asko falta zirela, falta dira. Eta oraindik gauza asko ikusiko ditugu, pizkanaka suspentzen joan da erasoan Iraiaren taldea. Eta aldaketak erreskadan egin aurretik iritsi da, une horretan berdintzeko gola Nekanek egin du.
Bai, gol osona, egia da Morazak oso ondo jarri duela baloia, egia da Nekane atzetik aurrera jundala, marka ere utxegitea izan da Alavesen aldetik, baina beste behin ere, bigarren zati hontan, beste proposamen bat izan du Atletikek, ondo atera zaio baina arte, bigarren zati hontan oraindik Alaves ez dugu ikusi, lehenengo zatian zoragarri ibili den bezala, orain Alavesek Alavesik sufritzea tokatzen zaio, ez? Esango nuke, partidako jokalaririk honen orain txarte izan den Chamorro utzi dula berdegunea, eta hortxe Sanadrianek hartuko du bere lekua, Sanadrik Nerea Nevado ere hori zenbakiarekin egalera Albaznar kenduko du, eta Miku erdilaria 3. aldaketa. Atletikek utzita, Nerea Nevado, Santurtziarra. Normalean ezkerregalean aritzen da, eta orain Garazik jarraituko du ezkerrean, eta Nerea Nevadok eskuinegala hartu du. Oso fitxaketa interesgarria ikusi izan dugu Atletiken bigarren taldearekin azken denboraldietan. Bilakaera polita izan dagoa munduko txapelduna, 17 urte zazpikoetan Espainiako selekzioarekin. Naroa Uriarte lehen zatian Atletikekin jokatu duen futbolaria, eta zuri-gorriekin orain aulkian den Paula Arana Gasteiztarrarekin batera. Horixe da etorkizuna, euskal futbolaren etorkizuna. Bai, eta zuk aipatu ezuna, azkenean Alaves oso ondo moldatu da lehenengo maila honetara, fitxaketa oso politak egin ditu, interesgarriak. Espero ezagun partidoz partido ikustea, zer nolako futbola erakusten duten, eta fitxaketa aparte, Alavesek egin duen oberena nere ustetan, dala blokea mantentzea, ez, Atletikek egin duen bezala. Jordan Clarken falta, Julemari egindakoa, hori adierazi du epaileak, azten ari da neurketan Atletik. Azkar atera du Nekanek, eta sake errepikatu beharko du Atletikeko golegileak. Zelairatu diren bi jokalari oso garrantzitsuak izan ziren, oantzen denboraldian Miku, Japoniarra zelaierdian, zer esanik ez, Marta Sanadrian, golegile nagusia Alavesen, eta fitxaketa berria utzita, Atletiketik iritsi da Nerea Nevado. Erdiak eta arriskutsua egin du Nekanek, azkenean Pekek baloia astindu, lekutara bidali, eta hortxe amaitu da jokaldia ondoriorik gabe. Eta hoin ikuste detela, aurreko falta atera baino lehen gerturatu da, Oiane bandara atera du ura eskatzea edo, baina Saioa González atera da, Eli Ibarra ere hor barruan daukagu, ez dala bakarrik Iraia Iturregi. Hor dauden 3 jokalari horiek partidu esente dituzte Atletikeko kamisetarekin, eta horri ere beste gauza bat ematen diote, ez? Jokalariak gerturatzen direnean badakite norenganak gerturatzen ari dira, eta beraiek erabiltzen duten hizkera ere barruko hizkera da, ez da bakarrik entrenatzaile on bat daukazula, baizik eta jokalari interesgarriak izan direla. Futbolaren monumentuak dira horiek. Bai, horiek nik uste Atletikek oso ondo babesten duen kluba dala, azkenean horrelako jokalariek beraien bizitza eman dute hemen Bilbon, eta jarraitu beharko luketen beste klub batzuk ere indarrean jarri beharko dira. Ez da bakarrik entrenatzaile on bat ekartzea, taktikoki ondo lantzen duen futbola, baizik eta barruan jokalariak aberastu egin diren jokalari horiek, agian bai, titulu baten ondorioz entrenatzaile bihurtzen dira, baina hortaz aparte ere ezagutzen dute zer dan Atletik eta zer dan futbola, ez. Transmisioaren garrantzia, eta hor Saioa ere, jokalari hoia, delegatua, eta gero etorriko dira Erika eta beste guzti horiek. Bai, eta entrenatzaile lanetan edo beste ardura batzuetan, jarraipena emateko, kluba zer den eta gaztei bidea erakusteko. Hori da, eta Iraia Iturregi hasiera batean prestatzaile fisikoa da, eta hor barruan beste bizimodu bat daukala, eta baina hor Arrate Orueta ere badago, medikua, Euskal Herriko medikuan ibili izan dana, ez? Eta horiek azkenean babestu behar diren jokalariak dira, Txibi ere badago,
hor ere Atletiko jokalaria izandako Arrobian lan egiten duen jokalari hoi bat, futbolaz asko dakiten jokalari horiek jarraitu nahi izan badute, interesgarria da klubarentzat, badakitelako zer dan Atletiken ibiltzea. Eta bestian ikusi dugu, irudian, futbol munduko hainbat jende hurbildu da ona, eta Garbine Etxeberria eta Natalia Arroyo, Realeko arduradun teknikoak, hortxe ziren. Liga datorren asteburuan hasiko da, eta Reala ez da aurrenekoz finalean, denboraldia Zubietan hasiko dute datorren igandean, Valentziaren aurka, eta Larraitz esan behar, guan izango garela zuzenean. Bai, zoragarri, egia esan komentatu zenidanean notizia hori izugarria da berriz ere, Realeko partido bat eman alizatea, jakinda zelako zailtasunak egon diren eta imaginatzen dut izango direla, baina azkenean euskal talde baten partidu bat ematea eta bereziki, nire kasuan ere Realean berriz ere Zubietara gerturatzea futbolaz gozatzeko ikusi beharko da, orain Realak ze proposamena daukan, hainbeste jokalari galdu dituelako, ez? Alabese kanporatu zuen talde txuri urdina, Loinatzen Beasainen 4-3 irabazita, aurretik txuri urdine Real Madrid aspiratu zuten, ez da makala, baina igandean Loinatzen jokatako partidan Alabesen aurka markagailuan aurretik jarri ziren Natalia Arroyoren jokalariak ondo jokatzen aukerak egiten, baina bi huts nabarmen egin ondoren Alabes hazi egin zen eta azkenean arabarrek lideratu zuten neurketa final erdia eta horregatik dira gaur hemen Atletiken aurka Euskal Herriko Kopako 11. ekitaldiaren finala jokatzen. Cristina Cornejo atera du, eskuinean Gazte, baloian Nerea Nebadoringan hasi joan, Morazak ukitu eta aziztu bizian atera da Donostiarra, lanak ditu Aino Jalek eta bikaina, Ainoa Bizente Morazaren jarrera, leku arriskutsuan berreskuratu du baloia bere taldearentzat. Atera du Morazak, Peke, Arrigorriakoak aurrera jo nahi du, ederki Nerea Nebado, Zutsu, normalian egarian atzealdean kokatzen da eta eskerrean gainera eta gaur eskuinean zelai erdian jarri du. Mikel Crespok, askotariko jokalaria da. Bai, eta gainera horrelako partiduak naiz eta final bat izan, argi dago denek irabazi nahi dutela horrelako final bat, baina dudarik gabe probatzeko momentuak dira eta Nebadok ematen dion plus hori jokalari gutxik ematen diote, ez? Kasu honetan atzean, aurrean, ezker batean edo alde batean edo bestean jokatzeak ematen dion segurtasuna Mikeli, aprobetxatu behar du. Gaztek, baloia aurrera bidali du, Sanadri, Morazak atzera, Garazi, Nekane, Julema. Gaztiztarrak aurrera, pasea, Miriamek moztu du, Gaztek eraman nahi zuen, baina Pekek bereskuratu. Ane Azkonari ez di aurrera egiten utzi Majarinek, Deiko atzelari Gazteak ondo itxi du bidea. Atletik entzat izango da baloia. Eta lehen, aipatu jokalarietako bat, berdemunen aterako da bentxe bertan, 27 zenbakiarekin Atletiken, Paul Arana, gasteiztarra. Aurlari oso gaztea, Aztegikoa, eskuinegal aldean kokatuko da. Okoz kanpo, Mariori gabe, utzi du jokaldia epaileak, Pekeren leku hartu du, Paul Aranak. Bi gol egin zizkion Eibarri, aurreko igandean, Paulak. Azkenean jokalari oso interesgarriak ditu Atletikek, leno aipatu duguna, ez da bakarrik 11 bat daukala oso garbi aldaketa bat edo bestea jarrita, ez? Momentu honetan plantilla oso interesgarria, oso aberasgarria, mugimendu asko egin ditzake Iraia eta bere taldeak eta honek ematen dio ere. Taldeari beste sendotasun bat, beste bixi bat jakinda edozein jokalarik parte hartu dezaketela. Erne! Hortxe da, azeleratu beria den jokalaria oso trebe.
Iskin egin nahi izan dio Gazteri, baina Villabonakoak eutsi dio. Baloia, berak ukitu eta kornerra izango da zuri-gorrien alde. Aurki, sartuko gara azken txampan. Leia gori-gori, bana markagailuan, Atletik bigarrenaren bila. Kornerra, Nekanek aterako du. Irikia. Erremate alegina, ez dute garbi egin. Atletikeko jokalariek, Istillart, baloia galera Nekane. Nekane Diezek erdialdera jo nahi du. Baloia Anemirenek bereskuratu Alabesentzat. Zelai erdira laguntza emanez. Julema jaitsi da. Erdirak eta luzea. Oian Hernandezek egin du buruz. Area barruan utzi nahi izan du baloia Paul Aranak. Sanadri. Ezin izan dio jarraipena eman jokaldiari. Aurlari donostiarrak. Liz Chamorrok langa oso goian jarri du, Bai, listoia oso goian, gainera etzan bakarrik leheno aipatu duen bezala aurrelaria. Defentsan ere lan izugarria egiten zuen, oso gertu zegoen erdilariengatik eta askotan baloia hartzerakoan babesa ematen zion, taldeari beste tempoa ematen zion gora juteko. Egia da bigarren zati hontan jokalari asko ere nekatuta daudela, Atletikek beste proposamen bat daukala, baloia daukala, batez ere hor nik uste klabea dela eta zentzu horretan Alabes Atletikek gertatu zaion bezala lehenengo zatian baloia ez izateak kalte handia egiten dio. Atletikek urras bat egin du aurrera bigarren zatian eta orain aldaketa gehiago egingo ditu Mikel Crespo. Erne eraso ezkeraldean Nekane. Nerea Negado du aurrean. Baloia atzera Gaztek bereskuratu Alabesentzat. Ditu kasu honetan bakarrik ere, Sanadri dago goian, beste behatzi jokalari, 10 jokalari atezainarekin behan daude, eta gainera behan oso lineak oso juntu dituztela, ez? 3 jokalari aterako ditu Mikel Crespo. Ikus dagoen. 3. Cristina Union, Rayo Vallecanotik fitxatu duten jokalari 16 zenbakiarekin, Emma Soliberez, Euskarria, dagoeneko zelaian da, eta 26 zenbakiarekin, jokalari euskalduna, zeresana eman duena, denboraldi aurrean, Helene Errasti, Aretxabaletakoa. Esan behar nizun bat, kanpotik, justo Gazte batzi joala. Etxek aldaketak. Auspoa eman nahi dio taldeari, zer patxaldu baita eta normala da, lehen zatia nola egin duen ikusita Alabesek. Esfortzua, goian estutuz, nagusi izan da. Eta hori apurka minutuek aurrera egin nahala, nabaritu egiten da, are gehiago denboraldi aurrean. Eta gero beroa egiten dula, azkenean zelaian, nik esango nuke Lezama eta Asti nahiko antzekoak direla, agian hau zabalagoa izan daiteke, baina gero Alabes jokatzen duen zelaia ez da bat ere berdina, ez daka bat ere antzik, hobeto esan da. Orduan horri ere, gehitu behar diozu handicap txiki hori, ez, Atletik gehiago izan beharko luke partidu hontan, gauza gehiagongatik, baina lehenengo zatiak eman diona Alabesi, orain arte aprobetxatu behar du. Paula Arana, okertu egin da hor, baloia galdu du Atletikek. Alboko sake egingo du, Alabesek ez du presarik. Eskuinaldean da jokoa. Miriamek luze aurrera. Baloia Sanadiren gana bera bakarrik munduaren aurka. Lanzaila izango du. Añorgan azitako jokalariak. Mariasun Quiñones. Ondarribiko atezainak. Baloia aurrera. Nekane. Ane Azkona. Hortxe da Nafarra. Area barruan, ojale du gainean. Kanpora atera du baloia. Errekortea, erdirak eta Paul Aranak ederra. Errematea ez du gutxigatik egin Julemak. Okaldiona, Iraiaren taldeak. Astindu nahi izan du baloia. Areaz kanpo Ogizak. Miku, Anemiren. Anemirenek gehiago nik uste ezin dula. Ustu eginda. Metro dezente atzera egin du Alabesek.
nekearen ondorioz eta Atletikek ez dutu duelako bigarren zati honen hasierako minututik, eta 10 jokalari eta Sanadrian lekutan dago. Bai, ez Lehen dakit zatiko aldaketak. freskotasun hori, arintasun hori galdu du minutuek aurrera egin ala Mikel Cresporen taldeak. Bai, eta fisikoki ere, nahiko larri dagoen jokalari bat, egia da, final badala, askotan aipatzen da, finalak irabazteko daudela, berdin zaizu azkenean noiz den eta zer dan, baina kasu honetan, horrelako fisiko galera baten aurrean Mikelek aldaketak egin izan ez baditu, moldaketa bat egin beharko lukela. Eta asteazkenean, Atletikek ez ezik, Alabesek ere jokatu zuen Osasunaren aurka, bana berdindu zuten, hortaz, aste honetan, 2 partida jokatzen ari dira. Liga datorren asteburuan hasiko da, erdiraketa Nekanek eta patxada handiz baloia Cristina Cornejo karrapatu du. Ezkerrean orain Nerea Nebado bat egin nahi izan du Anemirenekin, baloia zurigorriek eraman dute, baina ondo konpondu du okerra Miriamek, Genmarekin jokatu. Nerea Nebado, Santurtziarra. Pase aurrera, Sanadri ondo babestu du baloia, aurrelari Donostiarrak. Eta hor Chamorro lurrea, jongo zan, falta eskatuz. Ogizak ondo kendu dio, kanpotik pasea, eta ondo gurutzatu da Manjarin. Albotik aterako du, Atletikek. Azken 10 minutuak. Gogoratu, neurketa berdinduta amaituko balitz, penaltiak izango liratekela, txapelduna erabakitzeko. Julema, aldaratzea Manjarinek, baloia Ainhoa Vicente Morazaren gana heldu da, urrunetik egin du, gaurtik eta patxada handia erakusten du Cristina Cornejok. Bai, segurtasun handia ematen duen jokalari bada, ez? Bizitza osoan zehar esango nuke, ibili den talde guztietan aurpegi berdina jartze du bete, gaizki ondo egon, eta azkenean askotan aipatzen da, orain gaur egun batez ere, atezain bati eskatzen zaio, geldiketa onak egiteaz aparte, posizio egokiak izatea, libero moduan, lehenoko libero moduan ere, lan ibiltzea, baina batez ere hankekin sendo eta ondo ibiltzea. Eta kasu honetan badauka hori Kristinak, ez? Ojalek ondo itxi du barrualdea Nekane. Erdi aldean Ogiza, beste aldean Oianek baloia eskatu dio, beraren gana iritsi da, eskuine galdean Oiane Hernandez. Atzean sartuta Alabes. Baldezate. Helen Errastik eraman. Hortxe da Etxabaletako jokalaria. Gasteizko aurreran ibilia ere bai. Beste galean ari den Anemiren bezalaxe eta Atletikeko Julema. Olaran behaldean hazitakoak dira. Hazitakoak edo ibilitakoak. Baldezate, Istilar. Lapurtarrak atzera. Oiane Baldezate ondo. Ane Azkona, baloia mugitu zalde batetik bestera orain. Baina pase aukerra egin du. Ogizak. Helen Errasti. Jokalari harina da. 26 zenbakiduna. Eta grina handikoa, Gurrera bota du. Aurkaria. Erne, kontrol dotorea egin du Julemak. Are barruan sartua Gasteiztarra. Eta defensa lanean lan aparta Alabesek arrisku bizia Cristinaren ate aurrean eta erabakigarria Sonia García Manjarin. Bai, goian aipatu izan dugun bezala, Chamorro lehenengo zatian batez ere, bigarren zatian aukera gutxi izan dituelako baloiarekin, horratzean bi zentralek egin duten lana izugarria izan da. Kornerran Ekanek atera. Atzetik Istillart etorri, sendo Ojale. Garazik baloia area barruan ipini. Azken unean Miku kukituta, kornerra izango da beste bat. Zurigorrien alde. Eta hortxe zurtzuki bere talde astutzen Mikel Crespo. Bere oiuak entzuten ari gara aulkitik. Ikusten ari da jokalariak sufritzen ari direla azken minutuetan. Irrist egin du Atletikeko jokalariak.
Noan nahi ere zurigorriek baloiarekin jarraituko dute. Moraza, iriste egin duen jokalaria Paula Arana Gasteiztarra, erdirak eta fina, eta hortxe burukada bikaina, Nekanek egin bezala, burukada gurutzatu horrekin, markagailua irauli du Atletikek, golegilea Ane Azkona. Bai, bakar-bakarrik zeuden, hiru Ogiz alde batetik, Arana bestetik, eta lehenengo zutoinean ez ote zegoen Julema ez nago oso garbi, baina azkenean hirurek marka gabeko jokalariak zeuden. Kasu honetan, nik uste lehenengo dutxegitea etorri dela, kornerra atera duen jokalaria oso bakarrik gelditu dela, presioan oso ondo jundira Alaveseko jokalariak, baina bakarrik hor utzita ez, eta azkenean, hau da, Atletik, lehenengo zatia gaizki ibili den taldea aldaketekin, edo aldaketeik gabe, buelta ematen dion talde bat dela. Larraitz argi dago, partida honek bi zati izan ditu eta zati bakoitzean talde bat izan da protagonista. Bai, dudarik gabe, lehenengo zatian Alaves, eta gainera ondo, gustora, baloiarekin asko disfrutatu duen taldea. Eta bigarren zatian, Atletik nor baino nor batez ere egindako aldaketengatik, eta ez da bakarrik jokalari bat bestearengatik sartu dela, baizik eta taktikoki ere aldatu dela, vertikalagoa izan den taldea da, baloiarekin mugimendu gehiago egin izan ditu, Julemaren kasua ere bigarren zati honetan aipatzekoa, batez ere egiten dituen mugimenduengatik, eta gero, beste gauza bat eman diolako taldeari, ez? Eta entzungo duzu, Atleti zaleak Pozarren asko etorri dira. Giro bikaina dugu Astin, Zarautzen. Hortxe azken txampan neurketa, markagailua irauli du Iraia Iturreginen taldeak. Alaves baloiarekin, Nerea Nebadoren hanketan zen, alboko sakea, Sanadri, ez diote buelta ematen utzi, falta behartu du, aurrelari donostiarrak. Presaren presa, zorai, Mikel Cresporen taldea, aurretik izan da markagailuan hainbat minututan, baina ekinaren ekinez, zurigorriek markagailua irauli dute. Falta ateratzeko prest, Miriam eta Nerea Nebado. Miriamek aterako du, aloiarea barruan, ez du ondo jo aloia Nekanek, eta kornerra alde izango du talde arabarrak. Azken 5 minutuak. Miriamek egingo du sakea. Lehen zutoinera, Sanadrik ukitu, penalti eskatzen ari dira. Nik uste penaltia eta liniarrak ere penaltia, bideratzen du. Ez dakidana, nola ikusi duen behar, handik. Baloi atera dala, barkatu. Bai, horixe adirazi du. Protestak ari ziren Alaveseko jokalaria, baina baloia Atletikentzat izango da. Hortxe, Arantza Gaiastegi, partidako epailea. Naia Alonso eta Izea Kastresana laguntzaile dituela Olatz Rivera da, laugarren epailea. Eta ikusi, haserre bizian, Mikel Crespo, bere jokalariak ez dutuz. Nik uste arrazoia zeukala, Baldezatek eskuarekin eman dio, gero hortikan aurrera, baloia kanpora atera da, baina kornera izan beharko luke ez, ateko sake. Erasoan, arabarrak, Mikuk du baloia, egalean Sanadri. Marta Sanadrian, aurrera atera du jokaldia, Helene Errasti, bidea itxi diote Aretxabaletako jokalariari. Nerea Nebado, bi aurkari zinguratuta. Oso trebe, Zutzu, pasea sako, Anemiren, ondo itxi du egala Oian Hernandezek. Atletikekoak, lehiakor, baloia bereskuratu dute, defensa lanean laguntzen hor Julema, Iztillart, Elmas Oliveres ekukituta, baloia Iraiaren jokalarientzat eta Irene Ogiza ere aituta, zebaian eseri da Durangarra, Anemiren ere
hortxe, aurreko jokaldi errepikatuta. Horregatik lehenengoa egia da, eskuarekin ukitu du. eskua bazeukala, pesua bazeukala nahiko gorputzaren parean, baina izatekotan, kornera izan berko luke. Bai. Eta esan bezala, ustu egin dira protagonistak, zutitu da dagoeneko Anemiren, berriro digu, exigentzia handiko, lan handiko bi partida jokatu dituzte, Atletikek eta Alavesek, aste honetan, Zurigorriek, Karrantza trofeoa irabazi dute bigarren aldiz, bi aldiz jokatu da, emakumezkoen taldeekin, duela bi denboraldi, Tottenham, gainditu zuten finalean, penaltietan, eta aurten Atletico Madrid, Larraitz, eta hori serioa da, Atletico Madrid mendean hartzea egin duen berez, bazen talde handia eta egin dituen fitxaketak ikusita, bare gehiago. Bai, ia da aurre denboraldian gaudela, aitzakiak bilatu nahi baditu norbaitek, baina ez da batera erresa horrelako talde bati irabaztea, eta orain Erika, minutu batzuk, azkenean ez dut uste iraiaren planetan hau zegoenik, baina azkenean horrelako jokalariak badituzu, azkeneko minutuak jokatzeko batez ere jakinda lagunarteko partioa dela, naiz eta finala izan, naiz eta Euskal Herriko Kopa bidean izan, baina jokalariak zaindu egin behar dira, eta Ogiza, zuk esan dezun bezala, Ogiza ustu eginda, eta aldaketa behartzuen, ez? Eta lehen zatian aipatu dugun bezala, albiste bikaina da, Nekane, Erika bezalako jokalariak bueltan ikustea. Moraldi zaila izan zuten lesioengatik, eta Joseba Agirrek aipatu bezala, beste bi fitxaketa bezala, har daitezke jokalari hauen itzulera. Bai, eta Atletik bakarrik ez da kontua hamaikakoan ibiltzea edo partidu batzutan ibiltzea, ez? Ja entrenamendutan nahiko aberasgarria da horrelako jokalari bat izatea, non ez dut esango bigarren entrenatzaile bat deni, baina behintzat hor daukazun kide bat jokalaria babestu egiten zaituela, ez? Sendo Garazi, eta kapitainaren falta dirazi du epaileak. Baina falta nahiko nabarmena zan. Egia da Garazik aipatzen duela, ez? Bera jeitsi egiten dela, baina azkenean ukondua berak jarri egiten dio, eta falta nahiko garbia. Areatik urrun xamar, hortxe baloiaren inguruan, Miriam, Nerea Nebadore bai, zer urrun xeago, Cristina Uñón. Jaurtik eta ona du, Miriamek. Hain ikuste eskatu indiola berak jaurtitzea. Azkenean Nerea Nebado kukitu du, ondo Baldezate, Ane Azkona, Nebado. Atletiken bigarren taldean, taldekide izandakoak, bi hauek. Azkenean, Arabarra nagusi alboko sake azkar atera du, Miku kukitu, Morazak eraman, Cristina Uñón, Erika Vázquez. Baloia Julemarentzat. Julema Korrez. Jokaldiari etena. Denbora aurratu nahi dute Zurigorriek. Dagoeneko luzapeneko minutuetan gara. 2-1 Atletik nagusi Euskal Herriko Kopako finalean. Markagailua irauli dute Zurigorriek. Gertu dute berriro ere txapela. 7 aldiz irabazi du Euskal Herriko Kopa Atletikek. Jogozan topik zetorren Anemiren, horixe adirazi du epaileak, marrazainak banderatxoa altxata. Ustu egin dira protagonistak eta dena prest. Datorren denboraldian liga hasteko. 4 euskal talde izango ditugu, ohorezko mailan. Hemengo biak Atletik Alaves, Reala eta Eibar. Mariasunek luze jokatu du. Nerea Nebado kukitu. Egalean Ane Azkona, berak egin du Atletiken bigarren gola, oso trebea da. Arean sartu eta Jaurtik eta bikaina gurpila hartu du ez nahikoa. Eta gutxigatik kanpora atera da. Honek ere badu meritua, urte osoa pasazuen min hartuta, konfinamenduan sartu ginenean, lotailu gurutzatuak hautsi zituen,
eta pixkanaka bere onera dator, jokalari oso garrantzitsua Ane Azkona eta izango da, datorren demoraldian ere. Bai, eta batez ere ikusi degunaren arabera abiadura mantentzen duelako, eta beti horrelako lesio larri baten ondorioz, bestela Nekaneri galdetu diozu, zenbat abiadura galdu egiten duzu, Aneren kasuan ez da horrelakoa izan, jarraitu dezala, azkenean ez da batera erresa horrelako lesio larri batetatik ateratzea eta zoragarrizko kaso bat atletikentzat, ez? Jokalari asko lesio hori izan dute eta jokalari asko oraingoz behintzat atera dira nik uste jokalari hobeagoak izan ez? Abiadura agian galdu egingo duzu. Hortxe, adibidea, berriro ere, Ane Azkona, ziztu bizian, area barruan sartu, eta defensan oso lan ona egin du, Majarinek beste behin, hau ere partidan azpimarratu beharreko jokalaria, 18 urte, utzita etorri da Atletico Madrid taldetik, oso maila honean Ojalerekin batera. Baita, lana izan du, horrelako Atletikeko aurrelarien kontra, nik uste garai atera dela guztietan, Ojal ere oso ondo ibili da, baina azkenean beste nortasun bat daukan jokalari bat daukazu horra aldamenean, Majarin nahiko gaztea da, eta ibilbide oparoa dauka. Alboko sake Alabesen alde, Nerea Nebadok atera du, Sanadri, Ane Miren, Baldezatek aurrera, Julemak jaso du baloia, Erikak eraman, Egaletik egin nahi zuen pasea, Nafarrak, Nerea Nebadok ukituta, arrastotik aterako dute berriro ere, Iraia Iturregiren jokalariek, ez du presarik, Oiane Hernandezek. Aurki beteko da luzapeneko 4. minutua, amaitzear norgehiagoka, Zarautzen, Nebadok gora, eta bentxe bertan txistua jodu, Arantza Gaiaztegi epaileak, Atleti txapeldun, Euskal Herriko Kopa zuri-gorriek eraman dute, 8. aldiz, azken bi demoraldietan, Reala izan da txapeldun, eta aurten zuri-gorriek berriro ere trofeoa, etxera eramango dute, esan dugu, Larraitz, zati bat, talde bakoitzarentzat, oso ondo Alabez lehen 45 minutuetan, gero aldaketekin, jokatzeko era zertxo baita aldatuta, Atleti gailendu da bigarren zatia. Bai, nik uste egia da, azkenean beti badirudi lehenengo zatia eta bigarren zatia zitzeiten egiala, baina egia da bigarren zatia gehiago balio duela lehenengoa baino. Azkenean lehenengo zatian gauzak ondo egiten dituzun arren bigarren zati osoa falta delako, ez? Eta kaso hauetan Atletik dominatzaile da beti. Irakurketa oso interesgarriak egiten ditulako, eta kasu honetan, partidua ez dalabako bakarrik 45 minutu, baizik eta partidu osoan. Lehenengo zatian askoz gehiago izan da Alabez Atletik baina azkenean Kopa Atletikek irabazten du, beraz, zentzu horretan, zoriondu bai bata eta bai besteari egin duten lanagatik, ibilbide oparoa izango dutelakoan, espero ezagun hemen jarraituko dugula, ez? Saribanak eta aurki izango da, hortxe zuri-gorriak pozarren, azken bi urteetan ihes egin dien titulua berriro ere euren etxera eramango dute, txaloak protagonistentzat, eta aipamen berezia lehen mailara iritsi berria den Alabesentzat, oso gauza politak erakutsi ditu, demoraldi aurrea ere halakoxea izan da, partida guztietan gauza politak, eta garrantzitsua, beti esan izan duguna, egitasmo argia du, aspaldikoa, oinarriari utzi dio, entrenatzaile berdinak jarraitzen du, fitxaketa oso interesgarriak egin, eta zer esan emango du Alabesek, lehen mailan ere. Bai, nik esango dut baietz, talde oso interesgarria dauka, zuk aipatu ez duna, honena da proposamen polita daukala, eta erakargarria daukala. Jokalarien aldetik ere ezagutzen ditugu gehienak, eta beste batzuk ezagutuko ditugu polikinaka, baina gaur erakutsi dutena asko da, Atletik ezagutzen dugu aspaldi, ez dut uste asko aldatu duko direnik, gainera nik esango nuke aurtengo aurre denboralditik hasita iraia hor bankilloan egonda, talde hobeagoa izango dela, eta honi gehitzen badiozu, alde batetik bi euskal talde hauek ditugula, baina atzetik beste bi euskal talde hau da 4 lehenengo mailan asko dala. Hortxe, zuri-gorrien ospakizuna ikusten ari gara, zaleengana hurbilduta, urrunean, polita izango litzateke ikustea, hortxe, eta Larraitz, lehen esan dugu,
Emma Cuervo saria, 70 urte dituen trofeo ospetsua, orain arte gizonezkoek jokatu izan dute beti, aurrenekoz emakumeek parte hartu eta atletikek, Oviedo mendean hartuta, aurreneko txapelduna izan da. Gero, Karrantza trofeoa berriro ere irabazi dute, Atletico Madrili bat eta huts irabazita, eta Euskal Herriko Kopa berriro ere 8. aldiz, asko sufritu zuen, talde zurigorria joan zen demoraldian, aurten gaztek pausu bat eman dute aurrera, 3 fitxaketa oso interesgarri egin dituzte, eta ondo bidean, Atletik iaz baino maila hobean ikusiko du, hasieratik gainera Iraia Iturregiren eskutik. Bai, emango diona Iraiak eta bere taldeak oain arte inork ez dio eman Atletiki, eta hori entrenatzaile oso interesgarriak izan dituela. Baina dudarik gabe talde honek daukana ez dauka beste inork. Arrobia ere ondo lantzen duen talde bada, eta honi gehitzen badiozu, azkenean mantentzen duen blokea eta mantentzen dituen jokalari hauek asko ematen diotela taldeari. Baina aurre denboralditik hasita trofeoak irabazi, beste gauza batekin lesio larririk ez oraingoz, talde osoa horrek garrantzi handia dauka, osasuna mantentzen badezu asko irabazita daukazu. Beraz, hemendikan aurrera, talde sendoa ikusiko degulakoan nago. Eta sari banaketa izan aurretik, hemen ere ibilitako jokalari bat aipatu nahiko nuke, aste honetan albiste izan delako Irene Paredes, Txapeldun Ligako atzelari bikonena izendatu dute Oiane Hernandezi, jokalari honean saria ematen ari diren unean, baina Irene Paredesi gorazarre, nun eta zarautzen hemen ere jokatakoa delako, eta Bartzelonan izango da, eta gertutik ikusiko dugu ligan, aurtengo demoraldian. Bai, begira, nondik ateratzen, nik beti Irenerekin sorte handia izan dut, ezagutu dut pertsona bezala, ezagutu dut jokalari bezala, berarekin jokatu dut, etxan behar nun berak nerekin jokatu zuela hasieratik, baina nik uste aldatu egin behar dela esaldia, non dagoen ikusita, baina egia da, ibilbidea izugarria izan dela, jokalaria ez dugu orain asmatuko zein dan, baina izugarrizko kalitatezko jokalaria. Eta hortxe Maria Ortiz de Pinedo, berez Alabeseko kapitaina dena, baina esan behar, birritan belauneko lotailu gurutzatuak hautsi dituela, borrokan jarraitu du, eta dagoeneko entrenatzen ari da, eta partida hasi aurretik aipatu digu, aste batzutan dagoeneko jokatzeko moduan izan daitekela edo pazientzia sartu beharko du, baina ari ere zorionak eman behar, eredugarria oso. Eta hortxe, talde txapeldunaren trofeoa Garazimurua kapitainak hartuko du, txalo artean, txapela jantzita, Atletik da, Euskal Herriko Kopako 11. ekitaliaren txapelduna, 8. aldiz, trofeoa Getxoztarrak jaso du, txalo zaparra da, beste behin, Euskal Herria Kirola erakundeak antolatu duen txapelketa arrakastatsua izan da, klasiko bat, liga hasi aurreko astean jokatzen dena, eta hortxe, irudi honekin agurtuko zaituztegu larraitz, eta gogoratu lehen aipatu dugu, liga bultan izango dela hemen, datorren igandean Arratsaldeko 4etan, Zubietan izango gara Reala eta Valentzia nor baino norgehiago, txapeldunen irudiarekin, agur esan behar larraitz, esker mila, beste behin igandean elkar ikusiko dugu berriro ere, Atletikek bi, Alabesek bat, Txamorrok sartu aurreneko gola Alabesentzat, gero Nekanek eta Neazkonak irauli dute markagailua, zorionak zurigorriei titulagatik, baita ere Alabeseri egin duen partidagatik, ibilbideagatik, eta datorren demoraldian 4 euskal talde izango ditugu, orezko maila, Atletik, Alabes, Reala eta Eibar Urrenezurre. Ondo izan, eta esker mila, lantalde osoaren izenean.